Pantxika ospitalek modaren mundua egiten du lan eta arroparen jasangarritasuna hobetzeko helburuz, gailu berritzailea pentsatu du Europarako moda pasaporte digitala. Kontsumitzaile zein enpresek arroparen bizi zikloari buruzko informazioa jakitea du helburu. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan moda pasaportea aipatuko digu Aitor Sagartzezu lankideak, baina horretaz gain egun hauetan gaurkotasun handia duten Frantziako legebiltzarrerako hauteskundeak ere aipagai izango ditugu eskuineko zerrendetan arreta jarriko dugulako. Ongi etorri parraldearen orenera! Ezkerreko Fronte Popularraren aitzinean, eskuinean errepublikanoak beren zerrendak argitaratu dituzte jada. Max Brisson alderdiko departamentuko presidentearen hitzetan, beren zerrenda propioak besteekin batu gabe. Izan ere, alderdiko presidente nazionalak iragarri du batasun nazionala eskuin muturrarekin batzeko aukera eta zurrunpilua eragin du. Departamentuko senatariak berretsi du, ez eskuin muturrarekin ez da Macronekin ere ez direla joanen. Eta aurkeztu dituen hautagaien artean, bere alaba, Emmanuel Brisson 6garrenean, Serge Charcouet 5garrenean, eta Beñat Cachelo ioldiko auzapeza 4garrenean. Kibitik, jainen dut, hemen sortzi urterzioz beti RPR eta hortan sartu nintzen, beti segitu dut. Hanan ez dut aizina ikukan politika mailean gogo eta egiteko, segitzen duen eskuneko partian. Hanan sustu nik ikusten duena eta eta urte orai herri batean izala eta kontseiluan, eta behaz, ze ikusten dugun, emeki denak gauzak eta ezartzen duztelekian gure desgustatzeko. Egen, batasun nazionaleko hautagaietan aipatzen diren izenak, Corinne Anton 6garrenean, Serge Rousseau 5garrenean eta Sylvian López 4garrenean. Bien bitartean Macronen erabakiarekin oso kritiko, Vincent Brou gehiengoko egungo diputatuak iragarri du ez dela berriz aurkeztuko. Eta datozen orduetan jakinaraziko dituzte ofizialki Macronen zerrendako tokiko hautagaiak. Igandera arte baitago, hautagaiak izendatzeko epea. Pantxika ospitalek modaren eta luxuaren sektorean egiten du lan Basusarrin. Aholkularia da marken hornikuntza arduratzen den software argitaletxe batean. Egungintzako diseinua ikasi nuen Paris Ardekon eta gero 10 urtez lan egin nuen modan industrian eta ondoren tesia bat egin nuen. Bidarteko estian eginiko tesi horretan, arroparen trazabilitatea eta gardentasuna landu ditu. Horretarako produktu pasaporte numerikoa sortzea proposatuz. Produktuaren pasaporte digitala da Europako sistema bat. Akordio berdearen da Pacte Vert pour l'Europe eta ekonomia zirkulara sustatzea da du helburua. Gailu digital horrek QR moduan hainbat informazio bilduko ditu. Arroparen osaera, fabrikatzaileak, ingurumen eta gizarte eraginak azalduko ditu eta produktuaren bizi ziklo osoan osatzen joango da, gehiago iraundezan. Produktuei buruzko informazio gehiagorekin produktuen konponketa, erabilera, birziklapena eta birsalmenta ere sustatzen laguntuko du eta enpresek eta kontsumitzaileek erabaki informatuak hartzeko aukera izango dute. Izan ere, ehungintza sektoreak anitz du egiteko iraunkortasunari begira, baliabide ugari erabili eta beste hainbeste hondakin sortzen baititu. Hori hobetzeko, moda pasaportearen ekimenak Europako Parlamentuaren interesa ere erakarri du. Parlamentuko zientifiko zerbitzuarekin harremanetan diari ginen txosten bat idazteko, moda espezialitatuko digital product passport. Aurkeztu genuen txosten hau Estrasburgon, nire tesia zuzendariarekin
Jérémy Le Gardeur. Ikerketa horretan, Europako 20 herrialdetako 81 parte hartzaile inkestatu dituzte, eragile giltzarriak, markak, bigarren eskuko aktoreak, eta ondorioztatu dute kontsentsua badela pasaporteak izan beharko lituzken informazioei buruz. Hori bai, herrialdearen arabera interes handiagoa edo txikiagoa agertu dute. Dependitzen herrian, Danemarken eta Alemanian oso interesgarria produktuen pasaporte digitalen, baina beste herrian ez da oso interesgarria. Araudia oraino ez da bozkatua, eta beraz zerrenda finkatzeko dago, baina eredu progresibo bat proposatzen dute. 2027an indarrean sartzea eta 2023 arte informazioa gehitzen joatea. Emeki moda egiazki jasangarria bihur dadin. Itzalen tektonika, itxarobordaren azken lana. Azken 7 urteetan munduko hainbat geltokietan eta hoteletan idatzitako poemekin. Aipatu duenez, hainbat poemetarako inspirazio iturri izan da lurrikara batek sor dezakeen sentsazioa. Ze ikarak eramaiten gaituen idazterat, ze daldarak, eta ze senditzen dugun idatzi ondoan ere. Egiazko poema baten idaztea lurrikara bat bezala baita. 7 atal, erdigunean, 34 poema biltzen dituen atala, liburuaren izenburu berarekin. Eta lurrikaren moduan, aurretik 3 erreplika daude eta ostean beste 3. Eta gaien artean, hizkuntza, politika, gerla, maitasuna, natura eta harremanak lantzen ditu bordak. Pirinioetako geografia eta hizkuntzak nagusi direlarik izan ere, hizkuntzaren eta geografiaren hainbat hausnarketa plazaratu ditu aurkezpenean. Bada hori naturaren presentzia handia, eta ez nunahiko natura gehien bat Pirineotako natura. Endaiatik, kasik Mediteraneo alderat. Hemen poema asko, bereziki Itzalen tektonika zati hortan, oloten idatziak izan dira. Eta olot, garotxan da, eta bakizue garotxa gune volkanikoa izan dela. Beraz, harri volkaniko bat eskutan idatziak izan dira hemengo zonbait poema. Idazteko unean lekuek bere biziko garrantzia hartzen dutela aitortu du Baionako idazleak. Maskak taldea hasi da jadanik kontzertuak eskaintzen. Etxean egin zuten lehena itxasun eta Irisarrin ere aritu dira berriki, haien pop rock doinuekin jendea dantzarazten. Uda osoan zehar 16 hitzordu finkatu dituzte, buruz buru diskoa aurkezteko. Hurrengoak, Katxik datak, ekainaren 22an Azparnen, 29an Beasainen, uztailaren 5an Arrosan eta 11an Baionan izango dira. Doinu hauekin agurtuko dugu guk gaurko saioa, bihar arte! We'll be right back.